Ari gara, pixkanaka, Arabako musikari buiztaizoak ematen eta badago zer jarria. Ertzainak taldeak kantatzen zuen Yankee Go Home. Estatu Batuarrik nahi ez zutela esanez, nahi ez kenuela esanez. Baina kantua du alaia. Eta bideo honetatik joan daiteke izan ere, Estatu Batuarrak eta armak eta armagintza oso lotua egon izan da urtetan, ez da, ala Iñaki? Bai, arratsaldeon. Beti base amerikanoak direla batean, bestean, askotan entzun izan ditugu alakoak, eurak izan dira armagintzan karrerarik handiena egin izan duten herrialdea, baina geurean ere bai, ez? Bai, ez haute gara gu ere pixkate Amerika hartu, kontu honetan, eta hemen ere badago, armagintza eta badauka bere indarra. Entzungo dugu berri bat eta hortik tiraka hasiko gara. Ados. Ea bada. Las autoridades españolas desmantelaron una red de contrabando que enviaba maquinaria destinada al programa nuclear iraní desde una empresa radicada en el País Vasco, violando así el embargo decretado por el Consejo de Seguridad de Naciones Unidas. Orain dela aste batzuk agertu zen albiste hau, Guardia Zibilak Amurrioko, País Basko esan du, Amurrioko enpresa bat miatu zuen eta balbula batzuk atzeman zituzten bertan. Diotenez, balbulak Irango programa nuklearrean erabil zitezkeen, eta jakina da material hauek Irani saltzea debekatuta dagoela gaur egun, Nazio Batuen erakundeak hori blokeatu egin duelako eta pixkat gaiari buruz pentsatzen ez ote den hori harrigarria, ez da? Ustezko programa nuklear gaizto batean ez erabiltzeko, balbula batzuk kendu zizkieten, ados, Amurriko enpresa bati, baina aldi berean kontua da, Euskal Herrian 100.000 arma eta munizio saltzen direla, ditugula. Gerra industria badela gurean ere ez, Amerikan baden bezala Euskal Herrian bada, eta noski Araba ez da salbuespena, eta gurean ere bai. Bai, eta ez dakigu balbulak agian hiltzeko ez dute balioko, baina ziur, urrako minutuetan aipatuko ditugun batzuek baietz. Eizarako armak ere izaten dira tartean, baina gaur egungo Arabako industria militarari buruz arituko gara, ezta? Bai, eta gaur egunetik hasi baina lehenago beti interesgarri izaten da, ez? Iraganeari buruz ere pixka bat bada ere hitz egitea, eta 2004 urtera jo dezagun, ez da hain aspaldi, urtearetan arma sektoreko enpresa, esan dezagun, iguingarrienetako bat, eskrupulurik gabea, Araban zena, Iruña okan, 2004 urtean itxi egin zen. Hitz egiten ari gara Expali buruz edo explosivos alabeses. Euskal Herrian balego, ranking bat, zeinak erakutziko lukeen, nondik irten den jende gehien hilduen lehergaiak, oraindik existitzen den Espal, naiz eta Arabako fabrika itxi egin zuten, edo heriotza eta mutilazioen rankinean, hor Expal egongo litzateke lehen bizikoa, eta honi buruz hizketan ibili gara, enpresa honi buruz, Expali buruz, Imanol Olabarriarekin, bera Gasteizkoak, elkarte antimilitaristako kidea da, eta 2008 urtean Mercaderes de la Muerte, Made in Euskadi, liburua argitaratu zuten, eta Expali buruz zera dio? Zer produzitzen zuen, ni dakiten napal, fosforo blanco, Israelen erabilitakoa, auretariko batek esan da, gero bombas de racimo, eta nun erabili diran, nik aurre jentzunde Israelen, eta gero auretariko batek esan da, zehazki Malvinas Islan Argentinan. Ez da makala kontua. Nazioarte guzti Israelera esan ez fosforo zuria botatzen zutela, bombas de racimo direlakoak botatzen zituztela nazioartea kontra jarrita, non eta asko behintzat Araban egin zitezkenak izan da. Berak Israelen dio, baino argi dago Israeldarrak eta Palestinarren kontra gainera. Bai, alaxe da, eta hori jakin behar da, gure etxe ondoan sortu ditugula barreiatze bombak, bombas de racimo, fosforo zuria, misila, granadak, eta gaur egun debekatuta dauden pertsonan kontrako minak ere, horiek hemen Araban egin ditugu. Eta pixkat informazio bile bilita, batez ere pertsonen kontrako mina hauen inguruan, badakizu
gaur egun ere gerra sufritu duten herrialde askotan oso arriskutsua direla, eta sarri ikusten ditugu irudi tristeak, non aurrak ikusten ditugun, plastikozko hankak dituztenak, eta jakin behar dugu, pertsonen aurkako min hauek Araban egiten zirela, zehazki zestoako industria batean egiten zituzten lehergailuen plastikoak, edukiontziak, eta hemen gure ondoan, Iruña Okan jartzen zituzten lehergaiak barruan. Azken batean, armagintza industria kate bat da, batek zati bat egiten du, besteak bestea, eta Euskal Herrian 100 enpresa eta 1000 langile izan dira horretan, lehenago orain baina gehiago, baina oraindik ere horrela segitzen du, eta guztien artean aipatzekoa da, Explosivos Alaveses, gaur egune Madrilen eta Extremaduran ditu fabrikak, baina izena oraindik gurea darama, eta enpresa hau Expalda ilunenetakoa, eta jakin izan dudanez, jakina da langileek soldata handiak zituztela, nahiko onak garairako, eta horren truke informazioa ondo gordeta daukatela, hau da konfidentzialtasuna edo guztiz bermatzen zutela, eta haien familiei ere etzieten esaten zer sortzen zuten Expalen eta nori saltzen zioten sekretua guztiz, eta isilean mantendu dute ia orain arte. Zerbaitegatik izango zen isilean mantentze hori, dudarik ez da, ez bakarrik alarma sozialik ez pizteko, aitzakia bat hori izan daitekelako, hortik aurrerako kontuak ere izan zitezken Espalen kontuak. Baina, Espaleko lehergaiez gain pistolak ere egiten ziren Araban, adibidez, Gabilondo fabrikan, edo Beretta fabrika hor dago, ustez izarmak bakarrik egiten dituztenak. Bai, Gabilondo Gamarran zegoen, eta orain dela 10 urte inguru edo itxi egin zuten, eraitxi egin zuten fabrika, baina Beretta, armaetxe italiarrak martxan dira, Tres Puentesen. Zer egiten duten bertan? Berez, penintzula osora banatzen dituzte Beretta markaren metrailetak, frankotiratzaileak, pistolak, eta beraien webgunean sartuta hor katalogoak ikusi ditzakezu, militarrentzako kriston arma handiekin, eta ez dakit, negozio normal bat balitz bezala erakusten dituzte. Eta hemendik banaketa eta komertzializazioa hemendik egiten da. Hoietako asko aipatzekoa, guardia zibilentzat, polizientzat, eta banatzen direla. Eta ofizialki hemen eizarako munizioa, eizarako eskopetak besterik ez dira ekoizten. Baina hori ere ziurtasunez ezin da jakin, egia esan orain dela urte batzuk, Amnistia Internazionalek salatu zuen nola Afrikara bidaltzen ziren armak, Espainiako estatutik, eskutuan. Hau da, beste gauza bat balitz bezala, bidaltzen zirela Afrikara, eta bereziki Gana aipatzen zen. Eta susmoa da, Arabatik ere, Beretatik zehazki ezote zituzten arma horiek bidaltzen. Izan ere, jakina da, Beretak badaukala delegazio moduko bat Ganan, eta susmoa da, baina Amnistia Internazionale salaketa bota zuen, eta elitzateke bat ere harritzekoa izan ere industria honen ezaugarrietako bat da, iluna dela, opakoa, ez dituztela erakusten haien balantzeak, datuak, tapaderaz edo estalkiz betea daudela. Inguruan pixka galdetu ezkero gai honi buruz, aurkitzen duzu jendea badakiena, begira, enpresa honetan hau da hau esaten dute saltzen dutela, baina benetan ari dira, misilentzako txipak egiten, eta bar. Orduan, zaila da oso industria honi buruzko benetazko datuak lortzea, eta galdetu diogu honi buruz Imanol Olabarriari, bera ibili baitzen datu hauek jaso nahian, eta ondorio gutxi atera izan dituztela aipatu du, eta iluntasun horri buruz hitz egin digu. Ni Beretta bi lagun ezagutzen dituen, bategaz lehen beste toki baten lan egin nuen, baina apurat erdi mailako tekniko bat zan. Eta bestea basekoa eta komitekoa, enpresako komitekoa. Eta nik galdetu nion, informazioa bide joeteko, a ver zer, eta nosotros no producimos armas, y esa es una historia vieja. Bueno, pero nosotros, en principio nosotros no te pedimos más que el inventario que a final de año hace la empresa a vosotros, que nos lo entreguéis, eso que es oficial. Orduen, atzerakoak errazoiak eman, eta azkenean ez zidan ezer pasatu. Eta hori beste enpresa Espalen gertatu zitzaidan, gauza antzerakoa.
batzuk apur bat konzentrazio baten aurkitu, gerraren kontrakoan, eta galdetu, oye, ¿eso que aparece como cohetes que caen hacia el suelo, que brillan, ¿eso qué es? Napalm, fósforo blanco. Eso lo hacemos nosotros. Baina, esan bilera ofizial baten komitekoaz, kalean aurkitu eta galdera eginez. Iluntasuna eta nola ere ateratzen den argi bakan hori izeberraren punta izan daitekeena bildurgarria, baina hori, horrek agerian uzten du hain iluna izaki izeberraren puntaren hoxe azpitik egon daitekela auskalo, ezta? Eta Arabakoa, bertakoa, gainera. Bai, eta horretan urrengo batean saiatuko gara izeberraren azpikaldean urazpian zer dagoen, eta auskalo, agian informazio gehiago lortzen badugu, bigarren zatia izango du, erreportaje honek, baina joan gaitezen horren ikusten den zati horretara, izeberraren zati horretara, izan ere ez da gutxi ikus daitekena. Gaur egun, gure begien biztan, Arabako industria militarrak funtzionatzen jarraitzen du etxe ondoan. Sektore batean bati bat, aireko teknologian, hegazkinak eta helikopteroetan batez ere. Mercaderes de la muerte, Made in Euskadi liburuan, 2008 urtekoa da. Horra ipatzen dira gutxienez, oda izeberraren punta horretan, 20 enpresa. 20 enpresa horiek egiten dituzte piezak, garatzen dituzte teknologiak eta konpontzen dituzte zatiak. Helikopteronak eta hegazkinak, eta ez pentsa direnik ez dakite enpresa... Bueno, kaskarrak edo ez, punta-puntakoa dira, Miñanoko parke teknologikoan hor daude enpresa hauek, eta izen bat emate aldera, hau beraiek ere onartuko lukete, eta adibez, Aernnovak, zeinak lanpostu asko sortzen dituen Araban, haiek produkzioaren 125 helburu militarrerako edo dute, eta joan gaitezen gauza konkretuetara, adibidez, zer egiten da Araban izenak, hori da kontua, Miñanon, seguraski, diru laguntza jasoko dituzte, investigaziokoak, ikerketakoak, eta zeintzuk dira hauek. Bai, zalantzari gabe, aipatu dugu Aernova enpresa, eta, inguruko beste asko ere aipaditzakegu, baina joan gaitezen zer egiten duten. Eurofighter hegazkinak, Tigre helikopteroak, soldaduen garraiorako AL-400M hegazkinak, Rafale kazak, Frantziako armadak erabiltzen dituena, Iris-T misilak ere bai, eta, jo esazue Googlera, internetera, eta ikusiko dituzu irudiak, eta egiten dituguna, hoxe da, militarra, misila jarri, eta, gainontzekoa uste dut badakigula, zertarako erabiltzen den. Eta norentzat ekoizten dugu, galderagian alderantzizkoa izan beharko litzateke, norentzat ez. Izan ere hau negozio bat da, eta saldu alden guztiari saldu egiten zaio. Nori ez? Irani etzaio saltzen, blokeoa daukagulako. Itxuraz. Entzun berri dugulako berri bat, baiezko arena. Guardia Zibilak atzeti daude, hori, ala diote. Bai. Baina aldiz saltzen ditugu, modu guztiz legalean Venezuelari, Saudi Arabiari, Espainia, Alemania, Frantzia, Kolombia, Egipto, Mubarak orain diktadore gaizto hori denari, ara bidaltzen genituen guke... Mali bombardatzen ari diren gazkinak, litekena da, Miñanon zatiren bat edo beste egina izatea. Bai, eta iparralden ere badaude enpresak egiten dituztenak, hori, uste dute Rafale kaza direlak, Frantziak erabiltzen dituen hauek, eta Malira joan direnak. Txina, Mexiko... Esan dakoa, nora ez? Industria militarra den handiarekin eta mugitzen duen diru pilarekin kristo guztiaren zat, azkenean ekoitziko dute hauek, azkenean euren helburua negozioa etika handirik gabeko gure ustez, nire ustez behintzat delako. Esan dezakeguna da alegia, munduko armada askotan dagoela Euskal Herrian, eta zehatzago esan da, Araban egindako zerbait, lepoa egingo nuke, ez da? Bai, piezatxo bat, hau armagintza katearena da, orduan erantzunkizuna ere batzutan ez da enpresa bateko zorik hartzen duena, ez? Adibidez, Aernova aipatu dugu lehenago, haiek egiten duten ekoizpenaren gehiena da, guk erabiltzen ditugun hegazkinentzako, bidaiatzeko, baina aldi berean berdin egiten dituzte hegazkin militarrak, eta leno jo aipatu duzu bezala instituzio publikoen diru laguntzak dituzte horiek, eta Imanolo Olabarriak aipatzen zidan, sindikatuek adibidez, ez dute gerra industriaren aurka egiten, justo kontrakoa, armagintza sektorea krisian badago, haiek langileen lanpostuak nahi dituzte bermatu,
edozein dela ere sortzen duten hori. Orduan, gai korapilatxua da, eta agian begiak izten ditugu gure ondoan dagoen honi, baina, bueno, hausnarketa utziko diegu Imanol Olabarriari, berak harremana lotzen zuen, ustartzen zituen kontsumismoa, gure gizarte kontsumista, gerra industria honekin. Entzun dezagun berak nola azaltzen zuen. Zoriontasuna edo hori esaten dugune, da, helburu bezala gaur atzo baino gehiago eta bihar baino gutxia auki. Nik uste dut hori gure barnean ezito bezala onartu dugu. Gerra erosen gauzetan sartzen bageraku, arriskua dago, baina badakigu gure barnean gauza guzti horiek ezin direla onartu, baina, bueno, orduen egiten dugu nosipenean paripe batzuk, ez? Horroa batzuk, gobernuaren kontra, politikaren kontra, naike politikaren kontra egin, baina segitzuen gagoz hirugarren munduko aberastasunak ero guk jabetzen. Naike hango gozearen kontra egon. Gogoeta asko dakazkigu Imanolek eta zorrotz hitz egiten din gaina bizarrik gabe. Bai, eta zentzu honetan hipokrita handiak garela ere bai, ez? Hau da, kontsumista izan gabe, hau da, kontsumista izanik posible da uko egitea gerrei, eta orduan galdera batzuk datozkigu, ez? Mai gainera adibidez, zukutziko zenuke zure enpresa, zure lanpostua, jakingo bazenu armadarako helikopteroen zatiak egingo dituztela, edo preste egongo zinateke zure autoaren gasolina bikoitza ordaintzeko, gerra batean ez sartzearen truke, edo telefonoekin gertatzen dena, ez da? Haien mineralekin, uko egingo zenioke telefonoa apurtu, ondatu baina lehenago berria izateari? Galdera asko eta hor askotan agertzen dena Orwellera, ez? Orwellek zioen gerra bakea, gerraren beharra, gerraren industriak beste gauza asko estaltze horrek eta horre guztiak geure etxean ere badituela oihartzunak eta antimilitarista irrati hau alaxe delako, izatez antimilitarista oinarritik, hortxe, egunean jarraitu beharko delako zentzu horretan lanean. Jakin badakigu, ez, industria zikina dela, horren kontra gaudela, nahiko genukela horrelakorik gure inguruan ez izatea, horretan guztiok nahiko jarrera trinkoa daukagu, baina gero, galdera hauek sortzen direnean, hortxe dator, ez, koska. Koska hori eta zalantzak, behintzat gauza batzuk argitu ditugu, iluntasunaren barnetik izeber puntatxo hori ateratzen lagundu diguzu, Iñaki, eskerrik asko. Zuri eta saiatuko gara bigarren zatitxo bat ere egiten izeberraren azpikaldean zerrote dagoen. Ikerketa kazetaritza, hola dardu. Saiatuko gara. Geuk berriz ere beste kantu batekin arrotuko zaitugu kasuntan arrautz bat pinu batean zioen kantuarekin militarrez kokoteraino gaudela adierazteko eta hortxe, da pinuz ere bai, espada ere, bote egingo du, kantua galaxe diota. Ondo izan? Bai, agur. Arrautza begira, sargento baten potroa, okupazio ejertzitoaren seiota guztiz darama, tasa den girondik ere buruari, parakaidistaren bate galdu